Hau Arduino plaka bat da. Plaka hauek konexioak dituzte. Zulotxo hauek dira konexioak, eta pin izena dute. Ariketa honetan, bi pin edo konexio erabiliko ditugu. 3V3 jartzen duena, 3,3 volteko tentzioa ematen duena, eta GND jartzen duena, ingelesez, ground, lurra, adierazi nahi du. Pin edo konexio hau, zirkuitua isteko erabiltzen da. Honako hau bi hankako leda da. Bi hankek luzera desberdina izaten dute. Bat, bestea baino luzeagoa izaten da. Hanka laburra negatiboa da, eta katodo deitzen zaio. Zirkuituan elektrizitatea doan aldera, lurrera, konektatzen da hanka hau. Hanka luzea, positiboa da, eta anodo deitzen zaio. Zirkuituan elektrizitatea datorren aldera konektatzen da. Gogoratu, hanka laburra negatiboa da, beraz lurrera doa, eta luzea berriz positiboa. Eta orain, zuek esan, ba aldakizue hanka laburra, hau da negatiboa zer pinetan konektatu behar dugun? Hori da, negatiboa lurrera badoa GND jartzen duen pinean sartu behar da. GND-ek ground edo lurra adierazten baitu. Eta hanka luzea berriz 3V3 jartzen duen pinean. Horretarako kontuz hanka luzea pixka tokertu beharko dugu. Hanka laburra konektatzean zirkuitua itxiko da eta ondorioz korronte elektrikoak leda piztuko du. Elektrizitatea 3V3 pinetik atera eta ledaren hanka luzean zehar ledaren burura iritsiko da leda piztuz. Ondoren, elektrizitatea ledaren hanka laburrean zehar GND pinera joango da, zirkuitua itxiz.